Jakintza ikastolako 5. A mailako ikaslea gera, eta Tarzana ipuina bertsotan kantatuko dizuegu. Espero zuen gustukoa izatea. ¡Aupa Jakintza! Badum, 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 badero, badabadum, badum, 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 badero. Zer egingo dugu orain guztiak ganetzen dute, ohiturak zarrak dio deseme bat izan barruke, oihaneko batzordeak froga batzuk antolatu, Tarzana behar zituen froga guztiak gainditu. Badabadum, Badum, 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 badero, badabadum, badum, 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 badero. Tarzana enteratzean benetan haserretu zen, bitatean batzordea froga prestatu zituen, guztientzako zen zaila oihanekoren froga, fruitu exotiko mila zuaitzakorean gora. Badabadum, badum, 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 badero, badabadum, badum, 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 badero. Tarzana jauzi bat eman beren harridurarako, indarra soberan zuen lehenengo frogarako, bigaren frogan laku bat behar zuten zeharkatu, Tarzanak ez du lortuko guztiek zuten pentsatu. Badabadum, badum, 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 badero, badabadum, badum, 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 badero. Oinetan diosto handi jarri zituen Tarzanak, lakuak zeharkatzen gainditu zituen danak, hirugarren frogan ez lortu zuen izotz pusketa, baita izotza lortzen ohituta zegoen eta. Badabadum, badum, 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 badero, badabadum, badum, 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 badero. Tarzana mendireko zen izotz puska handi batekin, jaitsita papaia izotza animalientzat egin, tximua tranpa egin zuen, krokodiloak ez lortu, buruzaiaren semeak euria ez duen sortu. Badabadum, badum, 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 badero, badabadum, badum, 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 badero. Tarzanaren txanda iritsi eta abesten hasi zen, oso gaizki egin zuen, zeuria bortitz hasi zen. Tarzanaren istorioa hoxe izan da gurea, neska izendatu zuten oihaneko zaintzailea. Badabadum, badum, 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 badero, badabadum, badum, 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 badero.